Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo lagunak. Gaurkoan gure mundu santo honetan dagoen anakronismorik handinetako batez hitz egitera gatoz. Normalean historia errepatzen baldi dugu. Boterea, alegia hemen zeinek agintzen duen erabakitzeko, violentzia erabili da. Zeinek espat handiago izan, are kagindu. Gizonen arteko kontua bakizue. Baina gero behin boterea lortuta agintzen jarraitzeko, bestelako argudio batzuk ere bilatu behar dira. Eta hor sartzen dira gauza zoragarriak, jainkoak ni hautatu nagoenez, pues ni, eta nire ondorengoak, edo nik, zuek ez bezala, odola beste kolore batekoa dakat. Alegia, monarkiaz solastuko gara, eta geografikoki mugatuta. Bai, eurocentrismoa. Aldarrikatuko dugu. Monarkia eta eurocentrismoa. Bai, Europako monarkiez itzengo dugu. Europako azken monarkiez. Ez, itxarberez azkenak izango direla. Bueno, bai, batzuk ja luzatu dira bai. Desentetxo. Bai. Baina, justu, oin dela gutxi, bete dira 50 urte, Europako herrialde batek azkenekoz monarkia abolitu zuela, eta republika aldarrikatu, Greziakoa, zehazki. Eta bete ziren 50 urte, abenduaren 8an, 1974ko abenduaren 8an, Grezian referenduma egin zelako, eta herritarrek erabaki zuten monarkiarekin bukatzea, eta republika hautatu zuten. Konstantino, bigarren erregea zegoen orduan, tronuan, ez zegoen tronuan, erbestean zegoen, baina kontua da, hamarkada bat lehenago, 1974an Pablo lehenengoa erregea hiltzenean, Konstantino semeak hartu zuela tronua, 23 urte besterik ez zituen, egia da, garai hortan Grezia politikoki oso zaditua zegoela, eta Konstantinok ez zuela horren alde, hori konpontzeko alegin handirik egin, alderantziz, lehen ministroarekiko harremanak berehala, hori, ostea eta okerrera egitea eragin zuen, eta gainera, saiatu zen gobernu berri bat izendatzen hauteskundeak deitu gabe. Oso monarkikoa den jarrera. Gita liburuen agertzen den puntuetako bat. Bai. Erregena. Bai. Eta, esan bezala, krisi giro hortan, 1977an, ejertzituko ofizial batzuk estatu kolpea jo zuten, eta koronelen diktadura hasi zen, koronelen diktadura bortitza hasi zen orduan, eta hasieran Konstantinok itxuraz behintzat, bat egin zuen buruzagi berriekin, baina berehala konplot bat prestatzen hasi zen, koronelek eman ez zioten boterea bereskuratzeko, bere interesen alde eta horren kontra, baina alegina porrot egin zuen eta Italiara joan zen iesi. Bai. Hortalako joera edo daukate. Bai. Jun, etorri. Bai. Gero, 1974an, koronelen diktadura bukatu zenean, berriro ere Konstantino koroa jantziko zuela zirudien, hauteskundeak egin arte, botere hartu zuen behin-behineko gobernuak egin zuena zen erregimen militarraren konstituzioa baztertu eta 1952ko konstituzioa berrezarri. Eta konstituzio horretan, horren arabera, Grezia monarkia konstituzionala zen. Oximoron handi hori. Hemen ezagutzen du ondo. Bai, oso ondo. Oximorona. Bai.
Bai, eta Konstantinoren familia ere, bai. Bai, bere oinordeko, bere alaba. Bere arreba. Barkatu hori da. Bere arrebak. Sofia da arreba bat, baina beste arreba bat ez ere itzengo dugu. Hain ez da ez dena, bai. Baina hauteskunden ondoren, Konstantinos Karamanlis, lehen ministro hautatu berriak, pentsatu zuen, monarkiaren etorkizuna erabakitzeko erreferendum bat barkatu, egitea egokia izango zela, esan behar da Karamanlis konservadorea zela, alderdi konservadoreko burua zela, eta monarkikoa zela. Eta ziur zeola herritarrek horren alde ingo zutela. Eta erregea bera ere neko baikorra zen, eta 1973an, ditadura erori baino lehen ere, BBC-ko elkarrizketa batean hauek esan zituen. Baliteke erregeak erbestean bizi behar izatea, baina inork ezin du kargutik kendu. Erregea beti da errege. Hori. Erabat ziur nago nire herriak bere burua libreki adierazteko aukera duenean, eta hurrengo urtean izan zuen, gehiengo nabarmenak ni itzultzea nahiko duela. Abenduaren 8ko referenduman, herritarren 69,11% esan zion ez itzultzeko. Batzutan esatu dute, emaitza txarra denean hauteskundetan tola da jendeak ez dakila boskatzen, edo gaizki boskatu dula, eta gozaiek ez. Bai. Pues to. Bueno, Greziako ajuntzan. Bai, baino Greziako bakarrik. Greziako bakarrik? Bai, azkeneko 50 urtetan ez dugu beste monarkiarik abolitu. Bueno, Espainian oain ospatzen nahi dira, ospatu edo Frankoren heriotzaren 50. Bai. Monarkia zen izan, baina... Bera jarri zuen. Bai. Kontua da hori, mende erdian ez dela ezer gertatu, baina 20. mendean, bai, 20. mendea Europako monarkiantzat izan zan, bai. Mende horren hasieran, 20. mendearen hasieran, Erresuma Batuko Victoria, lehenengo erregina hiltzenean, 1900 batean, monarkiak hartzen zuen ia Europa osoa. Soilik 3 errepublika zeuden, orduan, Europan, Frantzia, Suitza eta San Marino, ez dakit, estatu bezala kontatzen du, baina bai. Entrañablea. Eta 20. mendea maitzean berriz, 10 bakarrik geratzen ziren, eta 10 geratzen dira orain arte. Bai, gaur egunean indarrean dauden berberak dira. Eta zentzu gara, bai. Afortunatuok. Belgika, Danimarka, Erresuma Batua, Espainia, Herbehereak, Liechtenstein, Luxemburgo, Monako, Norvegia eta Suedia. Bai, hori dira. Eta denak daukate ofizialki dira monarkia demokratikoak. Bai, eski. Bai. Eski kontrako esateak ez da oso politiko kizuzena. Bai, baina eski batera zina dira. Monarkia demokratikoa ez da posible, ez da... Bueno, bakizu. Bai. Monarkia hitzare ja agian oso politiko gizuzena, ez da. Tarduan, pues demokrazia jarrita. Bai, baina demokraziak ere bukatuko du. Bai, bueno, hola bukatu du. Bai. Kontua da, 20. mendean erori zen lehen monarkia izan zela Portugalekoa. Bai. Eskandalu politikoak eta finantzieroak izan ziren, eta gainera kolonietan ere porrotak eragin zuen, pixka bat giro hori, eta monarkiaren prestigioak nabarmen egin zuen bera, ja 19. mendearen azken urtetan, eta 1908ko otsailaren lehenean, Errepublika zale, Carlos Lehenengoa erregea eta Printze erregaia hil zituzten, Lisboako kaleetan. Gero erregearen bigarren seme, Manuel Bigarrenak hartu zuen tronua, baina 1910ko urriaren lauan, irautzak errepublikara darrikatu eta erregea Ingalaterrara joan zen iesi.
realeza. Há muito que Portugal, pátria de um povo guerreiro. Há muito que Portugal, pátria de um povo guerreiro, devia pela República livrar-se do cativeiro. Devia pela República livrar-se do cativeiro. Eta ordutik Iberiar Penintsulan bakarrik utzi gintuzten errege ginen espian. Bai, gero lehen mundu gerra etorriko zen, eta hor esan diteke hori izan zela ordurarteko kolperika handiena monarkiaren kontra. Baina gero etorri zen mandanga ona. Bai. Horita gero. Bai. Bueno, 1918an Rusia, Alemania, Austria, Finlandia, Estonia, Letonia, Lituania, Montenegro. Hor. Eta bar, errepublika bihurtu ziren. Frantziako eta Portugalgo irautza errepublika zaletan bezala, sobietar irautzaileek ere monarkia zirte dozart, zabatu zuten. Bai, zart egin zieten, bai. Bai. Familiako kideak hitzituzten, eta, bai, bueno, ala ere esaten da Anastasia, edo esaten zen behintzat, Anastasia printzesa bizirik atera zela, mito horrek pelikulak eta nahi dira horren inguruan, baina, bueno, ez daka zentzu askorik. Alemaniara ere, esan dut bezala, gerra handiak egarri zuen errepublika, eta, bueno, Alemaniar imperioa berez, 1871an sortu zen, Prusiarren hegemoniapean, eta lau hamarkadatan munduko potentzia nagusitakoa izan zen, imperio hori, baina gerra galtzeak, mundu gerra galtzeak eta irautzak, Gilen bigarrenak Aixerraren abdikazioa ekarri zuen, eta egia da, haren familiak, Hohenzoller familiak, etxeak, erdiarotik ordura arte erreinatu zuela, Brandenburgo Prusian, eta hortik aurrera ja ez zuen hori, botere hori izan. Kontua da, beraz era enperadorea errege, baina imperio horren barruan, beste, Kaiserraz gain, beste errege familiako kide batzuk ere, karguri gabe geratu ziren, Zehazki, 22 erregek, dukek eta printzek barkatu galdu zuten tronua 1918an. Ez da txarra, 22, hola. Hola taka batean, pam. Bai. Baina gero gagu Espainian. Bai, Badakigu Frantziako borboiek burua galtzeko joera daukatela. Hemen ere. Ze Luis Amasei garrenak gilotinan galdu zuen burua, denak egun bezala. Testualki, ari zara, galdu zuela burua, ez? Eta Frantziako monarkia zale apurrentzat, ze batzu badaude bandikan, edo bazeuden, haren oinordekoa zen Kadizko dukea, Alfontso. Kadizko eta Anjuko dukea. Eta ez dakik batuko zaten, baina 1989an eskiatzen ari zela, istripu bat izan zuen, eta burua galdu zuen ere, bai. Burua galdu zuen. Oso poetikoa. Bai. Hori Frantziako borboiek, Espainiako borboiek ez oso tematiak dira, eta itzultzeko joera dute, ze Espainiako borboiak dira tronua 2 aldiz galdu eta bitan berreskuratu duten bakarrak. Bai. Kalparrak. Gogoratu, Frankok izendatu zuela, eta gero transizioan, ez dakik gogoratzen duzuen, Victoria Pregok Adolfo Suarezin dako elkarrizketa batean, Bai. Off the record esan ziona, gero urte batzu gero azeleratu zena, eta gainera justu izan zen Greziako erreferenduma eta handi gutxira, eta esan zuen Espainian etzela egin monarkiako erreferendumik bazekitelako ezezkoak errepublikak irabaziko zuela. Bai. Baina, hori da. Ara non, hemen daude kalparrak. Nesta orain, beste diktadura batzutara joten diren, iesi ere, bai. Hori da. Bai, iesi, baino emeritua. Claro. Besteak hemen daude. Ondorengo hemen utzita. Bai. Eta gero, Bigarren Mundu Gerra etorri zen, Espainiako monarkeria etzion eragin, horrek, baina beste monarkia batzueri bai, eta azkenean gerra amaitzea, Islandia, Jugoslavia eta Albania pasako ziren monarkiatik errepublikara, eta Italia ere bai. Italiaren kasua, 1971an izendatu zuten erresuma ofizialki, Saboiako etxeak, hori ez,
batoratu zituenean penintsulako lurralde guztiak, eta Benito Mussoliniren diktadurak monarkia respetatu zuen, gauza gutxi respetatu zituen, baina Hori bai. monarkia bai. Baina gero, bigarren mundu gerrako porrota, zama handiegia izan zen koroarentzat eta bere prestigioarentzat, eta bueno, dinastia salbatzeko azken aleginean, Victor Manuel Hirugarrenak, Humberto Bigarren semearen alde abdikatu zuen, 1946ko maiatzaren 9. Baina handikan hilabetera edo, ekainaren 13an erreferendum batean herritar gehienek monarkiaren aurka bozkatu zuten. Zer gauza bitxia, herritarri eusten diezunean bozkatzen monarkiari buruz? Pues, ba. Bai. Kuriosoa. Bai, sorpresa. Bai, denek aukertzen dute. Bai. Eta gero, esan bezala, 20. mendean erori zen azken monarkia, Greziakoa izan zen. Eta, hori, kasu hau edanak errepasatuta, ematen du monarkia abolitzeko formula dela gerra, ez? Gerrak. Baina, bueno, ez da gerra, bera baizik eta hori baino simpleagoa da herritarren sufrimenduak eragiten duela, ez? Hau da, gerrak bai, baino krisialdiak, ez? Eskasiak, eta horren aurrean monarkiaren luxu eta privilegioak ez dira hainbeste onartzen, eta gainera, monarkia berez, esan dugun bezala, antidemokratikoa denez, horrek eragiten du, esan dezagun, giro errepublikazale hori, ez? Hala gertatu zen, Frantziako irautzan, 1789an, ze ustatxarrek eta kudeaketa kaskarrak eragin zuen hori, baina gero errege familiak eta Versaillesen zegoen luxuak, lagundu zuten pizkat. Bai. Eta 21. mende honetan antzeko egoeran egon gaitezke, duela 15 urte zegoen alako giro bat, ez? Kasu pila bat zeuden, Espainiako monarkian nos kasua zegoen, gero, ez? Errearekin eta kasuak bat atzetik etorri dira, baina Suedian ere krisia egon zen, Herbeheretan ere bai. You should see me in a crowd. I'm gonna run, there's nothing to help. Watch me make them bow one by one. You should see me in a crowd. Your silence is my favorite sound. Watch me make them bow one by one. Count my cards, watch them fall. Blood on a marble wall. I like the way they all... Eta 2012an, The Washington Post egunkariak, hau da, 2013an uste erosizula Jeff Bezosek... The Washington Post. Bai, beraz, hori baino lehen izan zen. Ez dugu esango ezkertiarra zenik, baina bintzat... Bueno. Orango hildoa ikusita. Orduz geroztik, bai, hildoa pixkatatu duela. Eta, hori, artikulu bat egin zuen, eta Europako monarkiak gogor kritikatu zituen, eta datu interesgarri batzuk eman zituen errege familiek nolako dirutza gastatzen duten, ez? Jakiteko. Hori, The Washington Posten arabera, Herbeheretako monarkiak $48,5 milioi kostatzen zuen urtean, eta Erresuma Batukoak $47 milioi. Zifra ofizialek esaten dute Espainiako errege familia mantentzea 11 eta $12,3 milioi artean kostatzen zaigula. Guri ere bai, hegoaldeko gutxi dute zaiz, esaten nahizu. Ez gutxi da, ze kopuru hori egunkariak, Washington Postek zalantzan jartzen zuen, hori, esaten zuelako errege familiaren gastuak beste sari batzuetara bideratzen direla, defentsara edo goi karguen segurtasunerako aurrekontura, eta horrela, aurrekontu ofizial horrek txikiagoa dirudi. Zurik eta finantzeroa. Eta zurik eta askotan egiten dena ere komunikabideen aldetik, ez? Ez esan. Bai. Argiak bai, Eta askotan, eta prentsa rosak, batzutan badirudi monarkia kritikatzen duela, baina azkenean ikuset hori horrek ere laguntzen duela zuritzen, ez? Ez dakik gogatzen dezuen 1982 izan zela Erresuma Batuko monarkiarentzat Annus Horribilis dituziotela. Izan zen Buckingham jauregian sutea egon zen, eta Eoli Didi eta Carlosen arteko... Nolaz ba? Eta hortaz gogoratzen gera asko, ez? Ez dakit gogatzen zaten Carlosek dei batean Kamilaren tanpa izan ez duela. Errepikatzea, baina bai.
Baina, 82an beste gauza gertatu zen, eta da, konturatu ziren, edo azaleratu zuten, erreginak, errege familiak, Erresuma Batuko monarkiak ez zuela zergarik ordaintzen. Eta 83an hasi zen lehenengoz, zergak ordaintzen, baina hori, ez? Hori prentxan geratzen da pixka bat, eta memoria kolektiboan ere pixka bat aztuta, hori, ez? Kontu arroxak lausotzen dutelako hori dena, ez? Hala ere, errege izan eta zergak ordaindu, edo erregea zara, o ez? Ez, ja, saiatu nahi izatea gauza anormal ban, normalago bihurtzen bezala, ez? Bai. Zergak ordaindu, ni zuen gainetin nago, zini ordaindu behar dizkio nik zergak, ez? Baina, bueno, azkenean, bintzat hori, ezagit, lorpen etzat jotezakegu, baina zehozte lortu zuten bintzat. Ja. Eta bukatzeko, eta pixkat aurreratu dugu, baina Greziarekin hasi gera, eta Grezian ere bukatuko dugu. Bueno, Grezian, ofizialki Madrilen, baina Greziar herritar batekin. Bueno, uste Espainiako herritartasuna ere badukala. Ze azkenean herrialde bateko monarkia aboliziak ez du esan nahi errege familiak privilegio guztiak galtzen dituenik. Eta oraindik indarrean dauden gortetan parasitatzeko joera eta gaitasun handia erakusten dute. Eta horren adibide da Irene Greziakoa eta Danimarkakoa. Konstantino Bigarrena, ez aipatu duguna, errege horren arreba da, eta, esan bezala, Sofia Espainiako erregina horiaren aizpa. Eta adibide bezala aukeratu dut, prentsak Irene deskribatzeko erabili dituen adjetiboengatik, ez? Esaten dute, desberdina dela, errebeldea, karitatetsua, hippia, bai. Eta familiakoek, hori, bere hilobek, eta peku esaten omen diote, pekuliarra omen delako. That things you do and say are designed to make me blue. It's a doggone shame my love for you makes all your lies seem true. But if the truth makes love last longer, why do lies make my love stronger? Irene Greziakoa, beste modu batea esan da, Schleswig, Holstein, Sonderburg, Glücksburg, txeko printzesa. 1977an joan zen erbestera, beste familiarekin batera, Konstantino eta besteekin batera. Eta 1983an, 900.000 euro jaso zituen kalte ordainetan, Europako giza eskubideen gorteak, errege familiak Grezian zituen ondasunak baitu izana, legez kanpokoa izan zela erabaki zuenean. Giza eskubideak, Zer lotxa gutxi daukaten. Giza eskubideak eta monarkia. Bai. Eta kopuru horren zati bat musikari gaztentzako bekatara bideratu zuen. Ostia, ze jatorra. Eta hori dago egiaztatua. Eta hori behintzat onartuko diogu hori ez, Irene desberdin egiten duten beste datuen faltan. Bai. Mundo en Armonia Fundazioaren sortzaile eta presidente da. Eta Egona dia, Bai. Erakunde horren izenean inoizko proiektu tamalgarrinetakoa abiatu zuela esan dezakegu. Baina, egia da, bere Wikipedian sartu nahi zela, eta zera... Dena da ona. Proiektu hau, bai, ez dute, kontatzen dute, hori, azaletik eta esaten dute, hau egin nahi izan zuen eta hau egin zuen. Baitu. Baina, kontua da, Indian egolandi luzeak egiten zituela, edo dituela, ez dakigu orain zertan dabilen, baina, eta bertako kultura asko maite omen du, eta ederki ezagutzen omen du, ze, herrialde horretako elikadura arazoak, asko kezkatzen zutenez, Indiara esne behiak bidaltzea erabaki zuen. Ez? Esne izan zezaten. Baina esnekuotan araudioagatik Europar Batasunak behiak bizirik esportatzea debekatu zion fundazioari, eta ondorioz
behiak sakratuak diren herrialdera hildako animalia handana bidali zuen. Beto. Ez zuten esnerik ematen, ja, eta gainera, hori, indiarrentza sakratua den Bai. animaliaren gorpu batzu bidali zizkieten. Bai. Honek ere bakailu gatzatua bidaliko zuen desertura. Bai. Hortan diru pixka galduko zuen, baina esan behar da fundazioaren egoitza lortzen ez zuela dirurik gastatu behar izan. Alfonso Eskamez, Banko Zentral Hispanoko presidentoiak bulego bat utzi zion. Bueno. Bai, Eskamezi, ez dakit, badakizu baino erregearen bankaria esaten zioten orduan. Bai. Ze kasualitatea. Eta gasturik ere ez dauka etxe bizitzan, ze jauregi batean bizi da. 1980 batean, ama hiltzaionetik Madrilgo zazuela jauregian, ez? Errege jauregian bizi da, ofizialki. Beste guztiekin batera. Alokairurik ordaindu gabe, edo besan da guk ordainduta. Ja. Bai. Eta Espainian gaina ez dauka inolako titulurik, ez dagokio behintzat titulurik, baina berorren errege gorentasuna tratamendua ematen zaio gure printzesa hippie xumeari. Pekuri. Bueno, osea, ondo izu. Zenbat kalpar dugun inguruan. Bai. Hoize, hor utziko dugu? Bai. Bueno, nagore. Berorren gorentasun gu jopuak agurtzen zaitu urrengo saioa arte. Agur. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.